ikastolako zuzendari bezala, eskerrik beroenak eman nahi dizkiet, bai beraiei, proiektua sortu eta garatzeagatik. Eta hemen ez badaude ere ikastolako irakasle eta ikasleak zoriondu nahi ditut, agertu duten prestutasun, imaginazio eta ilusioarengatik. Ezkerretara dagoen hirukote hau aurkezten hasiko naiz, erdian eta imaginatuko duzuen bezala darama mantalarengatik, Igor Zalakain, Alfakeko sukaldaria, errezeten egilea eta Aita Larramendi ikastolako ikasle ohia. Nere ondoan, nere ezkerretara Arkaitz Lasa, kilometroak 2012ko koordinatzailea, eta beste juntan Juan Mari Larrarte, Berria taldeko kontseilari ordezkaria. Beraz, beraiei ematen diet hitza. Lehenoari ginen izketan, hemen lagun arte batetan, eta komentatzen genuen, ez dakit. Esan dez zaila zela proiektu, zeren lehenago sekulan ikusi gabea genuen. Eta goratzen ez, Arkaitzeri komentatzen ginen, ondo iruditzen zitzaigun, baina ez genekien ziur nolako lana aterako zen gertatik, ez? Errezeta sorta bat prestatuta zegoen, jakin duzuten bezala eskaxak dira sukaldaritza liburuak geure liburu dendetan, eta honegin zelarik handango kilometroen edoa, iruditzen zitzaidan nahiko ideia proposa horretarako, ez? Eta, ni oso pozi behintzat, oso pozi, zeren hau errealitate bihurtu da, eta oso gustora, zeren hona ginen aitzeki honekin, ikuste dut oso gauza polita prestatu dugula, eta oso gustora, eta espero dut erabiltzeko ere horrela izatea. Errezeta hauek falta zuen ilustrazio lanoi, ordezkatu edo zehaztu genuen ikasle hauekin dako lanekin. Lan hauek anitzak izatean nahi genuen, errepikakorrak ez izatea behintzat, eta kontutan hartu eta adin ezberdinak dituzten ikaslek parte hartu dutela lan hauek egiteko garaian, eta gaitasunak ere ezberdina dituztela, irakasleak ere lan handi xamarra egin zuten, aurrak lanean hasteko, eta erabilitako materialen artean, papera, marruak, aurrek egunerokoan erabiltzen dituztenak, irailean batetik 22 bitarte Basteron erakusketa ikusgai da, eta bertan daude. Bigarren zatia horrean, handango ikastola, kilometroaken aitzakipian egindakoa, baina hirugarren urrats bat falta zen. Eta hirugarren urratsa, kasu honetan, Berria taldeak eta Martin Ugaldeko enpresa ezberdinek, Gaitzaren grafikak eta parte hartu dute hirugarren urratsai eman ahal izateko. Eta eskerrak hemen ezkero, kilometroaken izanean. Hasieratik berrian izan genuen argi, nolabait aurten gure erredakzio nagusia eta gure eraikin nagusia Andoainen izanik eta kilometroak Andoainen izanik nolabaiteko beste harreman bat izan behar kilometroak ekin eta beste bide batzu topatu bintuela. Eta hau da, horietako bat ez. Hau eskura izan genunean, nolabait, duzuen izantzat, holako liburu formatu hau batea eta berriak jartzezakela nolabait hau jendarteratzeko bide bat. Horretarako orduan, datorren igandetik aurrera berriarekin batera eskuratzeko aukera izango da. Berri komunitateko kide diren laguntzaile eta harpidedunek ohiko bideetatik jasoko dute, baina gainontzeko guztiek kiosko bidez jasoan izango dute, eta igandetik aurrera martxa jarriko den kukuai sistema batekin. Uste lan politatea dela, jende askoren parte hartzearekin, askotan hitz egiten den elkarlanaz, horrelako eta gustatzen dela benetan, gauzak elkarrekin egiten hori maitugu egiten diala, eta uste zorioneko gaudela denok ere. Ea arrakasta duen helburuak eta honekin.